Grupo Parlamentario de Izquierda por la Independencia, le corresponde el uso de la palabra a la senadora Bideguren Gabancho. Senatari Jaun-Andreok egunon. Martxoak 8 aldarrikapen eta hausnarketarako eguna da askorentzat eta Alderdi Popularrak bere ekarpena egin nahi izan du gaur eztabaidagai dugun mozio honekin. Euskal Herria Bilduk kontra bozkatuko dugu. Iruditzen zaigulako posture hutsa dela eta mozio hutsala ekarri digutela. Edozein arazoren aurrean irtenbide eraginkorra bilatzeko arazo horren jatorrira joan behar da. Eta jatorria aztertzerakoan arazoak eta kontraesanak dituzte Alderdi Popularrean. Zeren gauza batzuk ukaezinak dira, ez dira eztabaidagarriak, soldata eta pentsioetan dagoen arrakala, emakumeen kontrako violentzia, pobrezia tasak emakumeetan larriagoak direla, etzeko lanetan bataz besteko ordu gehiago dedikatzen dugula, hori eztabaidagarria ez da. Baina zergaitik gertatzen da guzti hau? Emakume batzuk sortetzarra dutelako, gaitasun gutxiago dutelako, arazoa partikularra alda, hori da uste da bena Alderdi Popularreko senatari Jaun-Andreok. Horregaitik egiten dira, kanpainak adibidez esanez, litzateke gertatu behar, baina gertatzen da, eta ez zaitez joan maila batzuekin korrika egitera, edo gabaz hortik bakarrik. Ematen digu, sentsazioa emakumeen gainean jartzen duzuela behin eta berriro ardura, eta ez gizartean daukagun kultura matxistan eta sistema patriarkalean, eta arazoa ez da individuala, arazoa kolektiboa da. Eta hau ez ikusteak irtenbideetan ez asmatzera eramaten zaituzte. Luego silencio, señorías, para poder escuchar a quien está haciendo uso de la palabra. Gracias, presidente. Eta egiturazko arazo bati erantzuteko neurri eraldatzaileak behar dira. Ez ditugu partzeak eta diskurtso hutsalak behar, gauza konkretuak behar dira eta mozio honek ez digu olakorik aurkezten. Adibidez, feminizatutako sektoretan dauden lan baldintzak hobetzea behar da, gutxienezko soldata eta pentsioak igotzea behar da, zerbitzu publikoak indartzea behar da, formakuntzan sakontzea behar da, eta zaintza sistema publiko eta komunitario bat eratzea behar da. Eta guzti honen aurrean Alderdi Popularra kontra agertu da behin eta berriro. Genero ekitaterantza hurbilduko gaituen aurrera pausu guztietan Alderdi Popularra beti geratu da atzean, lastre bat izan da. Orain dela 20 urte, genero indarkeriaren legea onartu zanean, esan ziguten marketing operazio bat zela lege hori. Marketing operazio bat da justu Alderdi Popularrak egiten duenean, martxoak 8 urtero olako mozioak aurkeztuz. Aurrera aterako da gehiengoa dutelako, baina tamalez hipokresia hutsa izango da. Mila esker.